Kaixo, gaur txokolatezko pastela gaietekin egingo dugu. Osagaiak litro bat esne, lau arrautza, txokolate tableta bat, galleta laukiak, 300 gramo gurin, azukre hautsaren taza bat. Hasteko txokolate krema egingo dugu. Eta gero gurin krema egingo dugu. 4 arrautzetatik 3 hartuko ditugu. Eta gero gorringo eta zuringo bananduko ditugu. Lehenik txokolatea zatitu. Gero gorringo irabiatu. Txokolatea gorringoetara bota, Esnearekin batera. orain berotzen jarriko dugu irabiatzen dugun bitartean krema bat sortu arte. Orain arrautz bat, 300 gramo gurin eta azukre hauts tasa bat beharko dugu. Gero dena bol honetara bota eta ongi nahastuko dugu. Baditugu arrautza, azukre eta gurina nahastuta, Orain lehen banatutako zuringoak irabiatuko ditugu elur forma hartu arte. Pizkanaka elur forma hartzen ari da. Orain elur formako zuringoak Eta gurin krema nahastuko ditugu. molde lauki bat hartuko dugu. Galletak txokolatean bustiko ditugu. Gero, beti ondo estaliko dugu. Eta gurin kremarekin galleta guztiak estaliko ditugu. Eta hola, behin eta berriz. Orain gurin krema botako dugu. Horrela behin eta berriro errepikatuko dugu nahi dugun altuera hartu arte. Kapak jartzen bukatu dugu eta horrela geratu zaigu. Orain, oskailuan sartu eta ordu batzuk itxaron. Guk nahi ditugun osagaia jarriko ditugu apaintzeko, adibidez nata eta lakasita. Eta horrela geratu zaigu.